Primeran C1. 34 Insect Label Biotech. Orain Insect Label Biotech enpresaren postuan nago, izenak dioen bezala intsektuak ditugu hemen, Manu, izan ere intsektuekin egiten dute lan egoitza Zamudion duen enpresa horretan, enpresaren sortzaileetako batekin gaude gainera, Josu Oleagarekin, kaixo Josu? Egunon. Zer egiten duzue zuek zehazki? Nik hemen ikusten ditut, ar batzuk, beste olako irin moduko bat, zer da hau? Bueno, pixkat gabiltzana saiatzen da, intsektuak barneratzen, giza elikaduraren katean. Hortarako hasi egiten ditugu, kakalardo hauek, kakalardo horiek ar egoeran daudenean bada guri gehien interesatzen zaizkigun momentua, eta gero hauekin sortzen dituguna da beste mota bateko irinak edo beste osagai batzuk. Proteina iturri bezala oso interesgarriak dira eta jasangarritasunagatik gehien bat. Eta ohikoa da intsektuak xehatuta jatea, normalean jaten ditugun elikagaietan badaude? Hemen ez horren beste, baina mundu mailara begiratuz gero, munduaren iaeren batek badauka intsektuak bere dietaren egunerokotasunean. Orduan, Europan da pixkate arazo kultural hori dagoen lurraldea gehien bat, baina gutxinaka badabiltza barneratzen. Horregatik da garrantzitsua irin formatura pasatzea, ez? Ja, zuri lagunek eta zesaten dizute, Josu, ez dira, jakiten dutenean zertan zabiltzan. Batzutan kuriositatea, ez batzutan zoratuta gaudela, eta beste batzuk, ulertzen dute, azkenean ikuste dute Euskal Herrian naturarekiko edo jasangarritasunarekiko badaukagula horrelako binkulo berezi bat, eta hori da benetan bultzatu gaituena proiektu hau martxan jartzera. Eta zer elikagaitan egon daitezke intsektu hauek? Intsektu hauek, justu hau Tenebrio molitor da espeziaren izena, hau da Europa mailan onartu den lehena, eta araudia horrek esaten duena da esnaketan, entxaladetan adibidez topin bezala, ogietan edo pastetan ikusi ahalko ditugula. Esnaka komentatu dituzu eta hain zuzen ere hemen esnak batzuk baditugu. Hori, pixkat gure proiektuaren fokua enpresei zuzenduta dago, baina pixkat lortzea nahi duguna azken bezeroak gu herritarrok intsektuak daztatzea, eta hortarako gabiltza beste marka berri bat lantzen, non kilkerrekin, kasu honetan beste espezie batekin, esnak desberdina garatzen ditugu, jendeak probatu ditzan. Badukate onurarik insektuek ez dakit osasun aldetik, ez dakit digeste egiteko, tarla? Hortan ere azkenengo urteetan intsektuen inguruan garatzen dabiltzan ikerketak esponentzialki gora egin dute, badabiltza antioxidante bezala edo kolesterolaren inguruan ere badaukala horrelako onurak, eta hori da pixkat gure bidea baita. Guk ikusten dugu gizakion elikadura edo elikadura funtzionalera gerturatze horretan ere bere zeresana edukiko dutela. Gainera, Manu, datu esanguratsu bat irakurri dut, herritarren 20% baino gehiagok digestioarekin eta intolerantziekin lotutako osasun arazoak dituztela. Orduan, agian, hau izan daiteke horri aurre egiteko modu bat? Hori da. Gure kasuan gainera, bilatzen gabiltzana da ikerketa edo berrikuntza horiek geroko transformazio horietan, eta bagabiltza lortzen onura gehiago izango duten proteina kontzentratu batzuk, irina zaratago ere. Orduan, hor da pixkat zentzua ikusten diogun aplikazioa.